Kaixo, oraingoan haurrentzako liburuen gomendioekin nator. Lehenengo liburuak nola dastatu ilargia izena du. Animaliek ilargiak zein zapore duen jakin nahi dute. Dortokak mendirik garaienera igotzea erabaki du ilargia dastatzeko, baina ez da iritsi eta beste animalia batzuei laguntza eskatu die. Animaliak bata bestearen gainean igoko dira ilargira iristeko. Batzuk handiak dira, beste batzuk oso garaiak, baina inor ez da iritsi. Azkena xagua da. Iritsiko da? Jarraian, hiru begiko igela ipuinaren laburpenarekin nator. Hiru begiko igela laku kutsatu batean bizi da. Salto oso handiak egiten ditu eta lakuaren alde batetik bestera joaten da. Saltoekin lakuan gertatzen dena ikusten du. Dena oso zikina dago. Laiztero hartuko da, gauzak aldatu nahi dituela. Lakua, bere etxea dena, berriro garbi-garbia egotea nahi du. Lortuko ote du halakorik bakarrik egitea? Edo norbaiten laguntza izango du? Ondoren, Gilen eta Kakapirri taldea liburuaren txanda da. Gilenen gurasoek etxez aldatzea erabakitzean, haren bizitza zehar aldatuko da egoera berrira egokitu beharko duelako. Ikastetxe desberdinean eta beste lagun batzuekin. Hala ere, gutxien esperon duena da, Fede ikasgelako arroputza beraren aurka hastea. Eta gelako ikaskideek haren irainak etsipenez onartuko zituztenik ere ez zuen pentsatzen. Baina denak du muga, eta Gilenek plan bat martxan jarriko du. Orain, Joanes eta Kanpaiak izena duen liburuari buruz hitz egingo dizuet. Maren eta Jert, Aralarko Balerdiko menditontorrera igoko dira Joanes hartzaiarekin. Desagerpen batzuen berri izango dute tontorraren bidean. Adibidez, Harritzagako meatzariaren, glaziarren, pintoretsuaren eta kikiruren desagerpenak. Non daude pertsona horiek? Zer gertatu zaie? Azkeneko liburuak Nur eta Irlandarako bidaia izena du. Xuzauko alde zaharrean dabiltza Nur eta bere lagun Lian, Aiana, Dimitri eta Jaolin. Hiri horretan bizi dira. Bostak sartu dira denda batean, denda magikoa Aianaren ustez. Han ezagutu dute Jan Andrea, eta jadezko untxi bat oparitu dio Nurri. Nurrek oraindik berekin du, larrabetzun aurreko oporraldietan aurkitu zuen liburu magiko hura. Liburu horri esker, Nurrek eta bere lagunek Irlandara egingo dute txangoa oraingo honetan. Bisita egingo diotean, Finn Nomoari, aspaldi ez baitute ikusi. Finekin ikusiko dituzte Irlandar paisaia berde ederrak, eta Banandoner erraldoi eskoziarrarekin egingo dute topo. Ostadarraz beste aldera Nomoek gordetzen duten urrez beteriko heltzea lapurtu nahi duena. Gainera, Nurren abentura gehiago jakin nahi badituzue, Nurren edizioak dituen beste liburuak irakur ditzazkezue.